pazienteak erizain baten gana, erizain horrek kurso bat indo edo batzorra bat, mila gauza eta sentsibilitate berezi dauke hezkuntza mailan da kristoniko hezkuntza ematen dio pazienteari, jakin egiten da, galdetzen dio, zer dakin, zer ez dakin, kriston lan egiten do, eta betetzen do. Erizaina, beste erizain bat eragiko, erizainak tentsio hartzen dio, eta nola pazientea lehenik ezautzen do. Zerti beti dara, txateo, alko consejo bat, zutan esan diot, no procede. No, hau bai, iken doi, eta jazta. Denok nahiko benuke lehenengo erizaina pizza konsultan. Baina, tamalez, gure puntuazio horren arabera, neurtzen zaigun arabera, bi erizainek objektibamente lan berdin egin dute. Edo modu berdinen, edo modu beran neurtu ingarra. Vale. Honez edo zer dauden akatsa ondina? Gure lana, guk kontatu behin, gure lana monotona bihurtzen da, mekanikoa bihurtzen da, hau bezetzea mugatzen da, eta egia esan, aukera askoraz gehiago zituen ematen. Gero gaina gure kefa zan, denbora asko ez genuela gauza egiteko pazienteak etortzen zelako gure konsulta gaina hartzela jasotzea. Orduan behasainen, hasi ginen honen ingurun hausnarketa bat egiten. Eta pentsatu gure izan zen, bueno, gure arazoa errezetak baldin badie, kendu ditzagun konsultatik. Egin adostasun bat, ambulatorioko administrarikin, eta esan zuten izan zen, bueno, guk manatuko ditugu gure konsulta errezetak guztik, beran, mostadoren. Deguta marra, esan gozo, ondo. Orduan, guk egin jatzen ginen, gure konsulta nabar minututakoa da, eta genitula 2 minutu ezkontzaiteko, 8 minutu errezetak garrantzeko. Errezetak kendu genitunen, kontatu ginen azan, 2 minututan egiten genuna, 10 minututa zabaltzen genula. Orduan, hau egiten jarraitu genuen. Eta gaina kontatu ginen izan zen, paziente asko konsulta etortzeari utzin ziotela. Orduan pentsatu gure, gure lehenko bat izan zen, oino, ze ekarpen ematen dugu pazienteari. Hori izan zen gure hausnarketaren galdera lehenengo egin duguna. Hori izan atzo. Gaur ze pasatzen da. Gaurko egoera kokatzeko, 2009 garrea, arron garai hartan zeon Rafael Bengoa konsejero bezala, eta honek egin izan zen kronikoen inguruko estrategia handi bat egin zen. Estrategia hortatik atea ziren paziente bizia, atea ziren proiektu pilo bat. Eta horien artean nolabaiteko bultzada bat eman izitzaion komunitate mailan ematen den egiten dien gauzei, egiten dien hezkuntzari, ez? Gure zuzendaritza garai hortan, gaur hortan ere implikatu gintzen, eta esan ziguten izan zen, hasta egin nola, zatik ez duzu egiten, diabetiko finali bidez, talde txiki egin, eta tailerrakin, hezkuntza bat egin, eta zakitzen. Guztako berri izan, horretaren den modu gontan, konsultan, kito parau, eta esan, zer dago, ez? Orduan, egin nuen lehenengo tailer bat. Eta egia esan, guztako izan zen, diskurgentu bat, eta Dios! Zer esaten genuen, beti erakutsi digute primarian, prebentzioa, promotzia, eta zen, baina euskal ez da sekulak ganeatera, zer da? Eta guztako guztako esperientzioen izan zen. Karo, hoi, eredu bezala hartuta, esan genuen, beti egokin funtzionatu bali madoz, hau, Mateomen saltzaile bat nahizera, baina pazientere gaitzen genien, kaso bat zeren, eta gainaz nahi zituzten tailer gehiago, eta hola zinen, ez? Txaren, diabetikuntzako hona barin bada, zatik ez du aplikatzen beste esparru batzuk. Orduan, sortu behitun pixkanaka tailer gehiago. Diabetiko finasik ginen, egin genuen beste bat, nola biteko, aktibiare fizikoaren inguruko tailer bat, batez ere mugitzeko joera zuten pazientekin. Egin genuen beste bat gero elikadura osasunduaren inguruko tailer bat. Azkeneko izan zen segurako udalarekin batera. Gero egin genuen beste tailer bat baitare kronikoen zaintzaile zuzendutakoa, hau behasen udalarekin egin genuen. Eta pixkanaka horretan nahi dira guain. Baina, oraindik ere, hau daukeu. Bi zer pasatu da. Bihar pasatuko dut izango dira gauza. Gure mailan, zortea daukeo, nintzako zorte bada, gure unidaden programa baten sartuta gara ezerek izautzen zuen bizitza osasungarria preskibatu programa, zautzen zuen? Hori gure unidaden sartuta dago, eta horrek hilera ahalketratu do gure komunitateak egitzea.
aitzaki bezala hartuta programa hori, pixkanak egitea gure ingurun daren enpresari, kafe enpresa, nik Aristrain esaten dut beti, ez ezen auken, Arcelor, no sé cuántos, guztako Aristrain izan da beti, eta pixkanak egitzen inguruko enpresata. Bestalde ere bai, zigia lanen, gaur da, baina bihar bezala kontatuko, inguruko eskolakin, institutok, udal mailan gaztekin, gazte maila lan egiten dut jendekin, eta sortu dut talde bat hor pixka negatik dauna, eta gazte mailan ere gozak egiten hasi gareak egin da. Eta hori da bidea. Lehesatzen nuen, kuantitatiboa, kualitatiboa, zein da kualitatiboa dirudienez ahalbideratuko diguna erizentza mailan? Osa naia, ez dakit baitu da zuen, guaintzen duzia dago esiko elkarrente, osa nahiakin, baina bueno. Da, azkenen, programa bat sortu da Osakidetza mailan, erizainok lan hain ahal izateko erizentza metodologia batekin. Dirudienez, behintzat horrela kontatu digute, programa horrekin guk kualitatibok izatzen ditugun datuk esplotatzea izango da, eta dirudienez gure lan kualitatibo egiten neurtzeko modu dago da. Nik uste dut aurrerapen handia izango dela gure kasuan. Eta baina zer, badazut esango ez, eta errezetakin gadozen dituzten kronikoi egin dago guain. Bueno, iaz egin nuen izan zen, iaz urte bukaeran, eskatu genuen, karo, eren da, zati, karo, bete guztu bilurre ez, lehen amos bari manikio konsultan da baina mar, aberretari bardan guain zuzen dut esan egin zen paso batzea, eta zari zerbeti bilurrokin gari, ez? Ordu nik nuen izan zen, eskatu genuen gure kronikoen zerrenda. Bai diabetikona, bai tentsioatu duzenena, zerren atzo eskatu nituen. Eta egin izan zen, erizan bakoitza emanatu, zerrenda hori. Eta erizan horrek erizan bakoitza egin zuen izan zen, zerrenda hortatik kendu, ja etortzen dien. Osea, konsultatu zerrena kendu nituen. Eta egin izan da, baita ere, administratikin batea, adostasun batea eguta, pixkanaka aigea, paziente bakoitzari telefonoz behitzen, hitzordu bat emateko, revisio bat egiteko. Revisioaren aitzakiarekin, behitzen hartzen ditugun, eta ikena egian tailer guzti hauek, pixkanaka sartzen zuten egian paziente hauek tailer hauek, ez? Eta bestalde gero izade, unidad... Zer batzeko, molekoan nio? Ondo niko? Eta unidade mailan egiten bezan da, sortu ditugu hiru talde mediko erizain administratibok osatutakoak. Talde bat da pixkat diabetikoen inguruko guztia ematen dona, tailerrek barne. Beste talde batek hartu du bere gain etxetako paziente kronikok eta gaixotasun anizdun pazienteak, plikatologiko ez dena hauen, horiek hartu dituzte bere gain. Eta, karo, hau guztia aurrea emateko, motivazio behar da, jendea pixkaztia gotea, sortu du hirugarrengo talde bat, deitzen dugun Ariza Faktore taldea. Eta talde honek egiten duena da, 3 hilabeten behin, egiten ditu sesio batzuk, informalak, unidade mailan batez ere, talde lana eta elkar lana bultzatzeko gure artean. Ez da guiazkoa da, eta enezetareko emaitzek izatik ezazkeo, hau oso kualitatiboa da, hau ezakidu estek. Egia esan, gure esperientzie, nik uste txikie da, oso nahi izan da, eta nik uste bidea hau dela. Osakietan oituta gare bintzat primaria nik uste dena da, ez deuseko lagiarek izan klienten bila puntiko inoa. Orduan, gure konsulta etortzen dienekin konforme gare. Nik uste, bueltan amarren garela. Kronikoen euneko 20 gauzte gure konsultatan, edo igual gutxiko kasu batzutan. Euneko 80 horkaren dago. Bultaka, ez dut zertan daren, zertan daren. Nahan godie, batzuko godie espezialistakin, hau ez da baino. Hor dara, eta txiperatu barren gare, gareate barren gare, jende hau hartzea, jende honi gauzak eskaintzea, nik usteet gakoa hor daula. Pixkanak egin nahi geha, usteetako kontu da, eta ez dakit zer konta hor. Igo azkar egin juka, ez baina, pasara botan, azten zer da,
eskerrik asko zerien, gero eztabaidarako galdera imagen bat da, baina printzipio bat izartzeko edo, ingo duzu. Hori da. Bigarren, dauzkogu bi persona, baina horrena Koldo emango dure atala. Koldo Piñera da oberrikoa, eta murgilduta dago paziente biziaren proiektuan, ez? Berak esplikatu egiten ati. Metodologia, evaluazioa, aspektu guzti hauek esplikatu dizkigu. Eta gero ondoren, Monika erizaina da, Monika Moreno, Bilbo eskualdean, eta kontatu duguna da, esperientzia orokorra, pixka bat, Bilbo eskualdean nola eraman duten, eta prebentzioarekin lotuta, ez? Lehen esan duen bezala, ikuspegi preventibo honekin. Zuretzako mikrofonuak ondo, entzun lekuan. Nik denbora gutxu bat gehiago izango, ez da? Zara gerra hartzen nahi zu. Diapositiba pilo bat ekarri dut, da, esan diate antolakuntzatik gero web orrialdean eskuragarri izango dituzuela aurkezpenak eta hortaz, ez larritu hainbat datu eta agertzen badira, gero hortze izango dituzuela. Saiatuko naiz, neure denbora egokitzen, hasierakoa apurtxu bat nahaztu egin nago Mikelek esan dakoa, egin duenean Bilboko eta Donostiako alderak eta hori, nire ditxostarra izenei, neure zer esana ere izango nuke, beste batera gutxiko gu. Hortaz, nik paziente bizia programaren nolabait erkidego mailan egindan garapen orokorra azalduko dut, apurtxu bat bere aztapena zentzuk izan ziren eta esan duen ibilbidea. Eta gero Monikak Bilboko eskualdean izan duten esperientzia azalduko dugu. Beno, mamilan sartu baino lehen nik eta biltzarraren izenburua irakurrita osasun hezkuntza, ni lehendabiziko hausnarketatxu bat, eta gero eztabaidarako tartea badugu, izango dugu aukera apurtzuak geure hausnarketa ezberdinak elkarri kontatzeko, baina nik osasun hezkuntzarekin duan sentsazioa zea da. Azken aldi honetan asko hitz egiten dela osasun hezkuntzari buruz, eta hainbat kontzeptu eta termino ailegatzen zaizkigula, holako bombardaketa edo goldo baten azpian gaude, autozainketak, gaixoen ahalduntzea edo ingelesez empowerment esaten dena, erabaki hartzea, herritarren parte hartzea, autoeraginkortasuna, gaixoaren autonomia, gaixo aditua, gaixo bizia, gaixoaren aktibazioa, hainbat eta hainbat hitz, eta nik uste askotan hitz horiek nahaztu egiten direla eta zenbaitetan gaizki erabili, ezta. Nik uste hori argitu beharreko zeo zer dela, osasun hezkuntzaz ari garen, zertaz ari garen hori argi izan, eta gero bestelako kontzeptu batzuekin ez nahaztu, ezta. Nik nahi hau izaten dut, gai hauetaz hitz egiterakoan, nolabait termino desberdin horien arteko lokarri nagusia mahai gainean ipin, ezta. Eta nik pertsonen gaitasuna euren osasun propioa kontrolatzeko kontzeptuaz edo enfokeaz nahi hau hitz egitea. Hausnarketa behin da, eta norbaitek nahi balu nik bai komendatzen dudala osasunaren munduko erakundeak orain dela urte batzuk argitaratutako osasunaren sustapenerako glosarioa edo hiztegia, ze hitz horiek askotan bere esanahi eta ñabardura propioak dituzte, eta nik uste nahiko argigarria izaten dela hiztegiak esandakoa, norbaitek ikertu nahi dago. Hausnarketa orokor hori egin da, zer da paziente bizia programa. Ezagutzen ez duena entzat, nik zea esango nuke. Autozainketa formakuntza programa bat dela gaixo kronikoei, euren gaixotasuna hobetu ulertzen eta euren osasuna ardura handiago hartzen irakasten die ikastaroen bitartez. Ikastaroak dira, autozainketak lantzen dira, eta helburu nagusia zera da, pertsonak, gaixoak, norbere osasunaren
kontrol handiagoa lortzea. Eta programak, paziente bizia programak, bi ezaugarri nagusi ditu. Alde batetik, berdinen arteko erlazioa edo hezkuntza mota da, eta hemen esaten dugun moduan prestatzaileek edo hezitzaileek gaixotasun bera dute, edo eta gaixoen zaintzaileak dira, nolabait eurak ere gaixo dira, edo gaixoen zaintzaile dira. Eta bigarrengo ezaugarri nagusia estandarizatutako metodologia dela. Oso metodologia zorrotz eta zehatz bati jarraitzen zaio ikastaroetan. Eta ezaugarri nagusi bi horiek. Maila teorikotik aztertuta, paziente bizia programa guztiz kokatzen da Wagnerren kroniker modelen paziente informatu aktibatu horren esparruan, eta gero Kaiser Parmenteko piramidea estartuta, horrela aurkituko dugu autogestioaren euskarria, paziente kronikoei zuzendua, edo paziente kronikoetan pentsatuz, horretan kokatuko litzateke nolabait programa edo eredu honen filosofia. Teoria handitan sartu barik, lehendabiziko galera bat, autozainketan hezitzea zergatik, ezta? Zergatik eta zertarako. Erantzuna nahiko agerikoa izan daiteke, baina hemen lortu nahi dena da, gaixo pasibo batetik, gaixo aktibo batetarako trantsizioa aldaketa bultzatzea, ezta? Eta gaixo aktiboz ari garean zezan dugu, bere gaixotasuna ezagutzen duen gaixo bat, bere gaixotasuna onartzen duen gaixoa, egoera bere gain hartzea erabakitzen duena, eta horren ondorioz bere jokaera modu horretakoa dana, ezta? Eta batez ere osasun sistemarekin eta bere mediku eta erizainekin elkarlanerako prest dagoen gaixo batetarako trantsizioa lortzea. Esan dugun moduan, bi ezaugarri nagusi zituen paziente biziaren programak. Lehendabizikoa niretzako garrantzitsuena, hezkuntza gaixoarekiko maila berean dauden pertsonek egiten dutela. Gaixoak edo euren zaintzaileak. Eta esan dut hau niretzako ezaugarri garrantzitsuena dela, zen hezitzailea eta gaixoa edo ikaslea esan dezagun maila berean daudenean, nolabait hezkuntza mota askoz ere gertuago gertatzen dela euren artean, ezta? Batez ere hezkuntza mota tradizionalarekin alderatuta, ezta? Eta gertuago esaten dugunean, zezan dugu batez ere gaixotasunak dakartzan alderdi edo parte emozionalak oso agerien gertatzen direla, ezta? Gaixotasunak dakartzan zalantzak, zailtasunak, urduritasunak eta bar, maila berean egonda, berdinen artean egonda, hezkuntza ingurunea askoz ere hobeto lantzen dira. Eta hori da, programa honek batez ere mahai gainean ipintzen duena, eta hori izango litzateke berindar nagusiena. Hezitzailea gaixoa izan da, edo gaixo baten zaintzailea izan da, askoz ere gertuago sentituko du gaixoak berak jasotzen duen hezkuntza hori, eta nolabait arazoak eta galdetzeko edo komentatzeko garaian askoz ere errazago gertatuko zaio relazio hori sortzea. Eta bigarrengo ezaugarria metodologiarena, esan dudanez oso metodologia konkretu eta zorrotz bati jarraitzen zaio, eta alderdi horretatik horrek ere bere indarra dauka eta bere alde onuragarriak ere baditu, ezta. Ez dezagun pentsa paziente biziaren programa, ez dakit, astero behin elkar ikusten duten lagun arteko
topaketa badala, baizik eta oso metodologia zehatz bati jarraitzen zaio, eta alderdi horretatik alderdi oso positiboak ikusten ditugu. Gaur egun, Osakidetzak bi ikastaro mota eskaintzen ditu, alderdi zure osasunaren kontrola hartuz, eta orotariko gaixo kronikoei zuzendutako ikastaro mota bat, pero bestetik bere diabetesa zaintzea, diabetesa duten gaixoei zuzenduta dagoena. Zer bilatzen da paziente aktibo batekin bere osasunaren kontrola hartzen duena? Hau, harri gera deia baita ere, osasun profesionalen lana osatzea da helburua eta ez ordezkatzea. Hori ere, askotan harturiko galdera izan da eta nik harri utzi nahiko nuke, ezta? Osasun profesionalen lana osatu nahi da, lagundu eta ez ordezkatu, hori harri dago. Gaixoen eskuetan euren gaixotasun kronikoa eta honek euren bizitzetan duen eragina kontrolatzeko ezagutza ipintzen da gaixoaren eskuetan. Eta horrek non dauka islada, edo non izan beharko luke islada edo ondoria, horri inguruan ipinitugu hainbat alderdietan, ezta? Autozainketa handiagoa, emaitza kliniko hobeagoak, gaixo eta profesionalen arteko erlazio hobeagoa, antsietate txikiagoa, depresio sintoma gutxiago, autonomia handiagoa, bizitza ohitura osasuntsuagoak, eta ezta apurtxu bat programarekin bilatzen dena. Azken finean, bai gaixoa hobeto bizitzea eta osasun profesionalari bere lanari laguntzea. Ez dakit, abia bizian noan, edo apurka horrela goaz diapositiboetan. Metodologia aldetik, taldekako ikastaroak dira, 6 astez, egun batean biltzen dira, 2 ordu terdiz. Hezitzaileak beti bikoteka egiten dute lan, eta orain arte bikote hori gaixo batek eta osasun profesional batek osatu dute, ezta? Baina osasun profesionala esaten duenean, argi gera dira baita ere, gaixoen aurrean ez du bere burua osasun profesionaltzat agertzen, baizik eta gaixoen zaintzaile bezala azaltzen da, edo bestela izatekotan gaixo bezala. Baina bera ez da agertzen mediku edo erizain moduan gaixoen aurrean. 8 eta 5 pertsona arteko taldeak izaten dira normalean, eta hainbat material izaten ditu sostengu gisa ikastaroan zehar ibiltzeko. Ikastaroen edukiak, hau ere, argi gera daia, ez da, diabetesaren inguruan egiten den master baten modukoa, baizik eta batez ere lantzen dira, lehen aipatutako gaixotasunak dituen alderdi emozional horiek, ezta? Zalantzak eta olako dakartzan zailtasunenik, ezta? Arazoa konpontzeko teknikak, emozioen maneiua, etzipena, nekea, mina, isolamendua, botiken erabilera egokia, jarduera fisikoa, elikapena. Oso garrantzitsua baita ere, norbere egoerari egokitutako helburu pertsonalen ezarkuntza. Honen guztiaren filosofian zehago autoeraginkortasunaren kontzeptua. Nolabait gaixoak ekintza baten bidez helburu bat lortuko duenaren konfidantza, eta hori indartu nahi da gaixoarengan. Eta horren inguruan asko lantzen da ikastaroan zehar. Ikusten duzuenez ez da diabetesaren inguruko eduki teknikoen olako ikastaro potoloa, baizik eta alderdi emozionaletik edo psikologikotik asko duen esparruetan sartzen da. Orain arteko esperientzia edo
izan dugun eskarmentua, apurtzu bat hemen pausu edo une garrantzitsunak ipinitut, bere jatorria, Xabierrek esan bezala, kronikotasunaren estrategiaren barruan sartzen da, baina atzekaldean, gai hauen inguruan, interesa handia zeukaten profesional talde bat agertzen da, hemen Donostia ingurukoa gehienak. 2009-2010 urteen artean, ikerketa handi bat egin zuten, apurtzu bat Espainia mailean eta nazioarte mailean zenolako ekimenak eta zeuden ikertzen, eta erabaki zuten Stanfordeko metodologia hori munduan ezagunena eta erabiliena zela, eta horrengandik egin zuten apustu, ezta. 2010ko azaroan hasi ziren lehendabiziko ikastaroak ematen gaixoei. Horren aurretik, estatu batuetatik bikote bat etarri izan, hemengo profesionalak eta gaixoak aldi berean trebatzera, eta hortik aurrera hasi ziren ikastaroak eskaintzen, ezta. 2012ko maiatzean paziente bizia kontratu programan sartu zen, eta erkidegoko eskualde guztietan eskaintzen hasi zen, eta pasan urteko urrian osasun eskola ekimena sortu zen, osasun saila eta osakitzen artean, eta paziente biziaren programa apurtzu bat eskola horretako ardatz nagusi bezala ezarri zen. Eta, hor, 2013 urteak aberako datuak ipinitu, baina gaur goizean onuntzaren etorrela galdetu diot programaren arduradunari azkenengo datuak zeintzu ziren, eta orain arte 1700 gaixoetatik gertu gaude, ikastarotetik pasa direnak, eta 150 piku ikastaro eman dira. Gauza bera izango litzateke, apurtzu bat, azten diren 5 gaixoetatik 4 ikastaroa bukatzen dute. Emakume eta gizonezkoen aldetik nahiko parekatuta, bataz besteko adina 64 urtetan dago, eta hau ere nire ustez nahiko garrantzitsua. Bukatzen dutenen artean, 13-14ak adierazten du, prest dagoela beste gaixo batzuei irakasteko. Erabaki hori hartzen badute, beraiazko hezkuntza bat jasotzen dute, prestatu egiten dira beste gaixo batzuei hezkuntza mota hori irakasteko, eta gero nolabaiteko sistematika horretan sartzen dira. Zan du garrantzitsua dela, nire ustez, Xabierrek ere aipatutako gauza baten gandik, ezta? Zelan gero eta gehiago entzuten dugun, komunitatean sartu behar dugula, komunitatea gugana etorri behar dela, eta komunitatearen parte hartze hori, ezta? Nire ustez, programa hau horren eredu edo islada argi bada, ezta? Zelan, hau ez dut esan, gaixoek ikastaroak ematen dituztenean, debalde egiten dute, bolondrezak dira, ez dute dirui jasotzen, ezta? Eta nire ustez, hori komunitatearen parte hartzea zari garenean, osasunaren mundu honetan, hau horren islada bat izan dute. Urte honetarako helburu eta ekintza nagusienak, batez ere gaixo gehiagoengana ailegatu, ikastaro gehiago eman, Mikelek esan dago ere, teknologia berrietaz pentsatzen dugunean, argiako bat baita ere, gaixo askok, bai ordutegiagatik, bai ez gaitasun fizikoengatik, ez dutela fizikoki ikastaroetara joan,
eta pentsatu dugu baita ere, online ikastaro baten garapena garrantzitsua izango litzateke. Eta horretan ere, arituko gara, saiatuko gara behintzat. Urte honetarako beste egin beharreko bat da, eta hori izan dugun esperientzatik ikasi dugu, beharrezkoa dela ikastaroetan ematen den materiala apurtxu bat gehiago geure soziologiara hurbildu, edo apurtxu bat horren inguruan moldatu. Jatorrizko materialak estatu datuetak datoz, eta beharrezkoa ikusten dugu baita ere gure ingurune soziologikora gehiago hurbildu, eta horretan ere arituko gara. Ondo, hau guztia ikusi nahi dugu, geure ingurunean zelan funtzionatzen duen eta zenolako emaitzak dituen, ezta? Lehen aipatu dudan ikerketa hori egin zanean, ikusi zala, esan dudanez metodologia estatu batuetan sortzen da, Stanfordeko Unibertsitatea, ondela 30 bat urte, eta handik batez ere herrialde anglo-sajonetara zabaldu da. Erresuma Batua, Australia, Zelanda Berria, baita ere Danimarka, Suedia eta holako herrialdetara, ezta. Hor, emaitzak izan dituztela eta ebidentzia lortu dutela. Osasun profesionalekin harremana komunikazioa hobetu egiten da, gaixoen asebetetzea ere hobetu egiten da, emaitza kliniko hobeagoak lortzen dira, antzietatea gutxitu, autoestimua, konfidantza handitu egiten da, bizitza ohitura osasuntsuagoak, ikusten da, emaitzak lortzen direla esparru guzti horietan, ezta? Errebisio sistematikoak egon dira, nazioarte mailan, hori dana ikusi dugu, estatu mailan ere bi ekimen nagusi daude, Andaluzian eta Katalunian. Hori guztia ikusita, bai ikusi nahi zala, hemen erkidego mailan, honek ze eragina zuen eta ze emaitza zituen, ezta? Eta ikusten zen, baita ere, beharrezkoa zala, epe luzerako emaitza zein zen aztertzea edo ikustea, ezta? Eta, hori jakinda, eragin izan ebaluazioaren alde batetik, beharrezkoa zela gaixoaren emaitza klinikoak zelako garapena zuten ikustea, gaixoaren asebetetze eta bizikalitate maila zelako aldaketa zuen ikastaratik pasa ostean, eta osasun sistemarekin zegoen harremana, gaixoak zeukan harremana, zenolako evoluzioa aldaketa zuen. 3 esparru horietan ikertu behar zen. Eta hori egiteko bidean gaude, baina tresna jarri ditugu martxan, ezta? Alde batetik saiakuntza kliniko bat, 2015ko ekainerako printzipioz bukatuta egon behar dena, egiten dara baita ere satisfakzioa asebetetze inkestak, parte hartzailea gaixo zein prestatzailei edo hezitzailei, eta gero teknika kualitatiboak ere erabili dira gaixoaren ikuspegia jasotzeko, bideo demografikoak, tailerrak, elkarrizketak eta hainbat ekimen. Nahi baduzu ere, hor kontsulta ezakezue saiakuntza klinikoaren detaileak eta zeintzu diran, emaitzak oraingoz bakarrik pilotuaren emaitzak esku hartzeain eta handik 6 hilabetera izandako emaitzak. Eta hori bai ikusi dela, estatistikoki ezaguratsuak diren zenbait joera, ezta? Behatik presio arteriala, autoreginkortasunaren aldagai guztietan hor aldaketa positiboak egon direla ikusi da, fruita eta barezkien kontsumoan, ariketa fisikoan, eta bar. Diabetikoei zuzendua dago, saiakuntza, eta alderoetatik, hemoglobina glikozilatua, 6 hilabetera ez da ikusi, holan aldaketa esanguratzurik egondanik, eta bai barrezkoa dela, denboran aurrera egin, ikusteko benetan zelako aldaketa, naiz eta joera positiboa dan iruditu, ezta? Gauza bera bizikalitatean eta biziten aldetik,
bai guzi dela, gaixoen bizitak, bai medikuaren gana, baita erizaren gana, gutxitu egin direla 6 hilabetera. Bueno, baina detailetan sartzeko, gomendatzen dizuet saiakuntzan sartzea. Mikel, berira bizait, bueno. Beste barik, asebetetxe maila gaixoak eta hezitzaileak oso pozik daude ikastaroekin. Batez ere, baloratzen dutena euren gaixotasuna hobeto kontrolatzeko tresnak jaso izana, eta batez ere, beste parte hartzaileekin sortzen den harremana. Alderdi emozional, sozial hori agerian ipintzen da eta asko baloratzen dute. Beste barik, zientifizia programa debietan, hainbat eta hainbat edibide, elkarrizketak egon direnak, artikulak egunkarietan eta telebistan. Purtsu bat, gizartean honek guztiak daukan oihartzunaren edo interesaren seinale, ezta. Gaur goizean ere, gozatzen nengoela Felix Zubiari entzun diot Euskadi Irratian, elkarrizketa egin diotela, eta nik uste, kongresuan ala eta, ez da, nik uste honek gizartean gero eta interes gehiago sortzen duela. Eta hau ere horretan sartzen da. Hainbat eta hainbat aurkezpenean linkak izango dituzue, hemen sartu nahi baduzue. Eta beste badik bukatzeko, minutu horreia. Bai. Proiektuaren arrakasta faktoreak. Hau, bakizu Osakidetzan barnean dagoela, ibilbidea orain arte, 3-4 urtekoa izan dela, eta hemendik aurrera zer, ezta? Argi daukagu proiektu honek, filosofia eredu honek arrakasta izan behar du, paziente kronikoaren eskaria sartu behar da, gaixoek eskatu behar dute, onuragarri ikusi behar dute, eta Osakidetzari eskatu behar diote. Hori gaixoen aldetik. Bestetik, gainontzeko osasun profesionalen implikazioa eta onespena. Profesionalek ere ikusi behar dute pazientearen txako onuragarria dela eta haurentzako ere onuragarria izango dela. Eta nik uste, argumento egokiena implikazio hori lortzeko evidentzia lortzea da. Bai maila klinikoan, gaixoen azetetzean eta baliabide sanitarien erabilaren gutxitzean. Eta gero hau guztia jarraitzeko, egiturak eta aldetik, finantzazio aldetik eta alderdi horietatik antolakuntza mailan ere gutxieneko baldintza batzuk behar ditu eta horretan ere badirudi osasun eskolaren ekimenaren barne dagoela eta alderdi horretatik gutxieneko baldintza horiek lortu direla. Hortaz, ikusiko apurtxu bat zelako ibilbidea duen hemendik aurrera eta bestetik bukatu dut. Hori, aurkezpena eskuragarri izango zuen eta bestela niri eskatu, hor daukazuen ere bidea eta problemarik behar ikutzuen. Eskerrik asko. Orain Monika, hau da, esperientzia interesgarria, pixka kalamidadia, umetan eskola gondre, eta sartzaroan ere, berriz ere, eskola gotorre. Gauza hona da. Ez dakit. Orduan Monika, zure eskola daude. Dagokit aurkeztea, nola garatu eta ezarri den paziente biziaren programa Bilbo eskualdean. Gaur egun, Bilbo Basurko erakunde sanitario integratiba. Aurkezpen honetan, Bilbo eskualdea zarituko naiz, programa garatzen hasi zenean, integratu gabeko erakundea ginelako. Nire kideak esan duen bezala, 2012an paziente biziaren programa Osakidetzako erakundetako
kontratu programetan sartu zen. Eta hori, programak garatzeko konpromisoa hartzera eraman gintuen. Bilbo eskualdean, konpromiso hori erizaintzako zuzendaritza zuen bere gain. Estrategia diseinatu ahal izateko, ekainaren 12an erizaintzako zuzendaritza Estibaliz Gamboarekin programako liderrak bildu zen. Edukien, metodologiaren eta helburuen berri izateko. Gero, ekainaren 27an, Bilbon izenez, programa lehen mailako arretako unitateko buru guztiei aurkeztuz genien zuzendaritza kontseiluan. Eta diabetesean sentsibilizatu eta konprometutako profesionalen izenak eskatu genizkien. Gaixotasun horren prevalentzia zela eta ikastar hori lehen etxi baiken nuen. Gero, uda pasata eta izena jasota, irailaren 14an bilera batera deitu genituen profesional horiek Bizkaiko diabetikoen elkartearekin batera. Eta informazio zabalagoa eta eman genien. Horrez gain, paziente lider edo prestatzaileak erakartzeko eskatu genien. Informazio eta erakartze prozesu horren ostean, urriaren 16an, prestakuntza batzordearekin batera, gure liderrak prestatzeari ekin genion. Eta, lehenengo fasean, 11 profesional eta 8 paziente. Hortik aurrera eta urtea amaitu arte, beste erronka bati aurre egin behar izan genion. Gure erakundeko unitate eta profesional guztiei helaraztea. Horretarako, PowerPointeko aurkezpen bat prestatu genuen lagungarri gisa. Eta prestakuntza jasotako lider bakoitzak bere unitatean aurkeztu zuen paziente bizien programa. Eta gainerako unitateak elkarren artean banatu zituzten. Beraz, programa ezagutzen zuten eta motibatuta zeuden profesional horiek beren gogoberatuasuna transmititu zieten gainerakoei. Jarduera hori gauzatzeaz gain, programako arduradun korporatiboekin adostu zen Bilbotik egingo genuela ikastaroen, izen ematearen eta abarren kudeaketa. Eta ez era zentralizatuan ordura arte ezan. Gure profesionalei konsultetatik pazienteak bideratu eta bideratzea eta zitatzea erreztatzeko bide bi diseinatu genituen. Berariazko datu basea, programaren formatua mantenduta, baina intranet bidez, profesional guztiei eta irekita eta zareko ordenagailu guztietatik. Eta bestia, Osabideren agendak. Bilbo eskualdeko administrazio unitatean zentralizatuta eta gure profesionalei eta paziente biziaren programakoei irekita. Beraiekin, harremanetan jartzen ziren pazienteak bizitatzea izateko. Osasun zentroetan behar beste espaziorik ez zegoen eta bestetik, Mikel izan duen eskuhartze sanitario horiek komunitatean txertatu nahi genituen. Beraz, Bilboko udalarekin eremu askotan izandako harreman estua kontuan hartuta, pentsatu genuen barrutiko udal zentroak izan zitezkela ikastaroak egiteko lekurik egokiena. Eta, partaidetza eta barrutietako zinegotxiguaren bidez,
harremanetan jarri ginen zentroetako zuzendariekin. Eta adierazi ziguten, erabat prest zeudela beraien azpiriturak eta baliabideak eskaintzeko. Beraz, 2013ko urtarrilaren 22an lehenengo ikastaroa adierazi genuen Bilbo eskualdean. Deustuko Bidarte Barrutzeko udalzentroan eman zuten, Xanan Arez, pazientea, eta Begoña Niebesek, erizaina, goizeko 10 bizitan. 2013ko lehen hiruhilekoan 4 ikastaro egin ziren. Eta horien ostean, gure liderren iradokizunez, fitxak eta sartulinak diseinatu ziren. Erakargarriago eta ikusgarriago egin ziren. Lehen mailako medikuari eta erizainari jakinarazteko eta ondoren adierazleak neurtzeko Osabide APko kudeatzaile orokorraren bidez, erakunde zentraleko informatikako zerbitzuari eskatu zitzaion DBP bat sortzeko, pazientearen oinarrizko datua. Eta bertan, erregistratu ahal izateko pazienteak ikastaroa amaitu duen ala ez. Horrela, identifikatu ahal izateari begira. Bueno, 2013an, 13 ikastaro antolatu genituen Bilbon, hemen ikus ditzakezue, tokiak, egunak, ordutegiak, Txakuaga, Bando, Begoñan, eta goizez arratsailez, benetan. Goiko taulan ikus dezakezue, ikastaroetan izena emandako 131 pazientetatik 187 amaitu zuten ikastaroa. Eta beste 110 utzi zuten. Beste taulan, gogobetetxe inkesten emaitzak jasotzen dira. Ez ditugu emaitzak aztertuko, ze komunikazioko dokumentazioan dituzue. Baina nabarmendu nahi dugu, euneko, datu bat txartu dago. Euneko 88 oso pozik edo erabat pozik daudela ikastaroarekin, eta euneko 88 lagungarri izango zaiela gaixotasuna hobeto kudeatzeko. Bueno, gube bai Bilbon, programa eratzeko erramientazko erabili dugu, kartelak eta kritikoak osasun zentroetako etxarongeletan, IKT-ak, Facebook, Twitter, intranet, baita webgunea ere, elkarrizketa bideo bat egin dugu, adibidez Bilbo egunkarian, gero hobekuntza taldeen 2012 eta 2013ko jardunaldietan aurkeztu da, eta hitzaldietan bai hartu dute parte gure liderrak. Diabetesaren mundu eguna edo Bizkaiko zientza medikoen akademia. Eta, 2013 urtea amaituta, azterketa egitea unea iritsi zaigu. Eta, gure hobekuntza arloak, lehenengo urtean liderren, euneko 40 ez zuten ikastarorik eman eta programari utzi zioten. Gero, gure unitateetako euneko 12 ez dute pazienterik bideratzen ikastaroetara. Beste bat, liderren trabak bikotekidea aldatzeko.
eta giza baliabideen eskazia programa toki mailan kudeatzen. Eta gure indargunea, gure datu basea, orain 170 pazienterekin, eta hiruhilean behin kontaktatzen da beraiekin hurrengo ikastaroetan parte hartzeko. Ikastaroak emateko udalaren azpiegiturak eta gune fisikoak ditugu, eta pazienteen markaketa hori esker referentziako profesionalek, erizaina eta medikua, beraien feedbacka lortu aldute. Eta programa zenbait kasutan tratamentu farmakologiko bezain baliozkotzat edo baliozkotzagoak ikus dezake. Eta zer helburu ditugu 2014-rako? Oraingo liderrak birziklatu nahi ditugu eta paziente gehiago erakarri prestatzaile gisa. Nire osasuna modu biziki edo aktiboan zainduz, ikastaro berria garatu eta programan txertatu behar dugu. Programa berriro edatu behar dugu gutxiago jardundako unitatean. Eta Bilboko udalarekin eta egokion zinegotxigoarekin harremanetan jarraitu nahi dugu funtsezko aliatuak ditu. Eta, orain apirilean gauz eta zer egin dugu? Orain erakunde integratua gara, Bilbo basurtu ezi eta zer egin dugu? Beste 11 lider gehiago ditugu, ikastaro berrian prestakuntza hartutakoak, eta horietako 8 prestatzaile gizako ikastaroa hasiko dute hilaren azkenean, 8an eta 9an, ez dugu goratzen. Gero urteko lehen hiruhilekoan 5 ikastaro antolatu dugu eta beste 6 daukagu prest, eta ikastaro guztiak udal zentroetan. Eta lanean jarraitzen dugu. Eskerrik asko Monika, holako esperientzia kontatzeagatik, horrenbeste beldur, eta gero txurun-txurunean. Hain pixkat aldatuko dugu, ikuspegia, baina arte, gehien bat, sare soziala, norberaren zaintza, beste ikuspegi hezkuntza, pixka bat lan komunitarioa, Xabierrek kontatu duen bezala, azkenean inguruarekin konpromisoa, osasun zentroa daukan konpromisoa, lan komunitario horiek gogorazten naute pixka bat Antiolako lan epidemiologikoak, nolabait Ego Amerikan esate baterako oso zabalduak egon dianak komunitateekin lan egitea eta lehen mailako atentzioak pixka bat olako klabe batzuk sortzen nahi diela baita, Eta gero paziente aktiboaren programa hau ere, benetan interesgarria. Jendea gaina nolabait talde terapia bat egiten duzkenean, olako jarduerakin, Baina txipa aldatuko du pixka bat eta sartuko beha ikustea gauza teknologikoak. Guzti hau bai, baina teknologia bat ere egon daiteke atzetik pixka bat laguntzeko aspektu guzti hauen garapena eta gaixotasun kronikoen jarraipena nolabait variable objektibo batzuekin teknologiaren bitartez egiteko. Eta hasiko beha Mirenek kontatuko digun esperientziarekin, Miren beha Salduno enpresa txiki baten emprendedorea edo ekintzailea izan da, orain dela 6 bat urte edo hasi zian enpresa txiki honekin, unibertsitatetik sortutako spin-off baten bitartez, eta hor gabiltza, burrukan, ez da Miren, aurre ateatzeko hemengo proiektu bat, Euskal Herriko proiektu bat,
teknologia honetan. Esan behar dut nik aurreatu egiten dut, hor teknologia horrekin momentu honetan programa ezberdinak daude, eta programa ezberdin horietan 600 bat gaixo edo badauzkagu teknologia jarraipen honekin. Ez Ingalaterran eta dauden hainbeste, gehiago zabaldu da, beste teknologia, antzeko teknologia batzuen bitartez, baina, bintzat, Espainia mailan esan daiteke Euskal Herrian dela teknologia hauek gaixotasun kronikoen jarraipena egiteko, pixka bat gehien garatu den lekua, eta gure konpetidoreak txikiak dira telefonika bezala konpresaria, eta ardura handirik ez daukagut. Niren esplikatu dizio hori guzti. Salmoan egiten dugunez hitz egingo dizuet. Gutxi gabe esplikatuko dizuet zertan gabiltzan, zeintzuk dira guk ditugun zerbitzuak eta nola azaltzen ditugu gure zerbitzuak. Salmoa oinarri teknologikoa duen enpresa bat gara eta gure telemedikuntzako zerbitzuak sortzen saiatzen dira. Gure intentzioa da pertsonen bizi kalitatea hobetzea eta azkenean ere elkarlanean elkarlanarako plataforma ezberdinak sortzea. Egin medikuntza arloko pertsonak eta gaixoan arteko erlazioa lortzeko. Azkenean gaur egun kronikotasuna arazo bat da, geroz eta kroniko gehiago daude, geroz eta pertsona gehiago daude, gaixotasun bat edukiz gain gaur bat baino gehiago dituztela eta hori beste modu batera eraman behar da. Gaur egun osasun sistema ez dago prez horrelako gaixoak eramateko. Eta gure guztez plataforma ezberdinak sortu berdia nun gaixoa erdian dagoen eta bere autokudaketa oso garrantzitsua da. Orain ikusten duten bezala, ikusten dugu gure moduko teknologiak laguntzen dutela pazientea bere etxean egon, bere zeinuak, bere datu biometrikoak hartu, bere galdeketa bat erantzun eta bere datu guztiak eramatea bere inguruan dauden osasun langile guztiei, bai medikoa, bai dizaina, bai denei bere segimendua modu egokiago batean egiteko. Hortarako guk sortu ditugu zerbitzu ezberdinak. Eta orain gaur esplikatuko zuet lan dela guk egindako zerbitzua. Zerbitzua gastatzen da, pazienteak bere etxean ditu gailu ezberdinak eta edozein lekutan erabili ditzake. Baina guk ematen dugu beste zerbait gehiago. Guk ematen duguna da, guk saiatzen dira analizi bat egitea datu guzti hauekin eta triaje moduan osasun langileen gana iristea. Horrelako gauzak ez ditugurako nahi izatea lan handiegia profesionalentzat baizik. Horrelako herramientak izan dute hobetuko dietena beraien eguneroko lana, baita pazientearen eguneroko bizitza. Azkenean gure sistema dira kronikoetako, osasun ahonetako, pazientako. Zertarako bere gehien bat guretzako oso garrantzitsua da pazientea bere etxean egotea. Badakigu paziente bat bere etxean dagoenean gauzaz asko hobeto dihoaztela hospitalizatzea, baina momentu ez dudan hospitalizatu egin behar da, baina asko dago bere etxean zainduta. Pazienteak bere gaixotasuen arabera gailu ezberdinak egiteko ditu, pulsoximetro bat, tensiometro bat, eta informazio guzti hori mugikor batera joango da. Mugikorrean gudakagu softwarea egina, nun hartzen dira datu guzti hauek analizatu egiten dira eta bidaltzen dira web kudeaketzaile batetara. Eta web kudeatzaileetan sartuko dira profesional ezberdinak, bai medikua, bai erizaina edo bai espezialitateko beste medikuak. Azkenean gure azpiegitura da pazienteak bere etxean ditu behar dituen gailuak datu
horiek zerbitzariak dutara juten da, zerbitzari horiek eduki behar dute heliopedea zerbitzari oso naztu egin ez, bakatu, esan nahi dut. Datu medikoak goi mailako datuak, eta duan oso kontrolatuak egun dute. Duan zerbitzari horiek oso garrantzitsua izatea, inor datuak ikusi ez alizatea edo ez hartzea. Bakarrikan aldutenak, eta aldutenak izango dira, bai beak zaintzen duten medikoak, bai call-center bat bali badago call-centerra, eta guk egiten dugun lana bakarrikan da mantenituko. Oso garrantzitsua da gure ustez horrelako sistemak ez gelditzea uharte bat bezala datuak gaien dituztenak, baizik eta informazio guzti hori historia klinikoan integratzea. Baina hori ja beste erronka bat da, asko zailagoa da. Normalian horrelako gauzak egiten dira lehenengo uharte moduan eta gero gutxinaka integratzen faltaz. Gure balio diferentziala da, guk saiatzen diana da proiektu bat berri bat sortzen dugunean, proiektuetan begiratzen dugu. Alde batetik ze gaixo mota izango dira erabiliko dituztenak. Eta beste alde batetik ze osasun zentro edo ze langile mota egongo dira. Eta saiatzen dira inteligentzi bat egiten, nun alde batetik izango dugu ze situazio ingo dute pazienteak alarma edukitzea, ze gailu behar dituzten, ze galdekizun erantzun behar dituzten, baina berean beste aldetik ere nola tratatu beharko dituzten jasotzen duten informazio hau osasun langileak. Hau da, ze triaje egingo da, behin triaje egin da, zer egin datu guztiekin. Azkenean gu saiatzen gehiana da, guk egiten dugun teknologia ez da kaja beltz bat jutin zera lehengu batea eta han jartzen dezula, baizik eta moldatu behar dezula behaiek egiten eguneroko lanera. Azkenean horrelako gauzak ez baldin badia eguneroko lanean barneratzen ez dute zertarako balio. Lan gehiago da eta azkenean hori ez dugu egiten. Gu saiatzen dira hori egiten laguntzen horrelako gure plataforma modu egokian eguneroko lanean sartzea. Azkenean, gure helburu honekin produktu ezberdina sortu ditugu, Kerline Home dela orain arte kontatu dizuena, Kerline Pro dela antzekoa, baina intentzioa da gailuak profesional batek eramaten du, etxizentzez baldin badioa adibidez. Rehabil Home oso ideiare antzekoa da, baina hemen rehabilitaziorako erabili nahi dugu. Ditugu proba batzuk bai funtziozen eta bai basuntzun egiten ari gara eta behin gozun dugu jazte. Eta Kerline Emergency ideia da ambulantzitan da dituzen datuak pazientea baino lehen ospitalera joan alizatea. Baina gaur horren gondetuko izutena da Kerline Home bakarretan. Kerline Home zan bezala pazienteak bere gailuak ditu etxean, behan eurtzen da ditugu proiektuak, bidez teleko galdakanon daramaterea iaiai dute edo telbil iroko euskalian ere iaiala urte daramatze eta pazienteak daramate 3 urte, 4 urte egunero neurketak egiten eta gila esan ez dituzte arazorik eduki. Lehenengo astean beti izatute, pixka zaila ematen du, baina gero ez dakate arazorik. Eta informazio guzti hau bidaltzen dute web kudeatzailea. Pazienteak ikuste dutena da, pantaila batzuk daudela moldatuak behaientzako. Erraxak, botoi handilekin, gailua ez da bere mugikor normala. Guk emandako gailua, guk emandako mugikorra eta bakarrik kontarako erabiltzen da. Behaiek botoia zakatzen dutenean, atartzen zaie bere gaixoetan duzun arabera gauz gehiago edo gutxiago hartu behar dituztela. Batzuntzako ditugu Bluetooth erabiltzen dituzten zentsoreak, pultsioximetroa, baina beste batzuk, adibidez termometroa, bakoitza bere etxean dakata esku sartzen dutarako, botoia handia jarri ditu eta arazoak dituzte. Galdeketak oso garrantzitsua dira. Orain arte sintomatologia lortzeko modu bakarra galdeketen bidez. Eta gure ustez, eta medikoak izan digudenez ere, galdeketa benetan datu asko ematen digu. Gero, behin dena eginda, esan bezala analisi bat egiten den informazioa eta proiektuaren arabera, pazienteari erantzun bat gomendio batzuk erakutsi dizazkiak dugu. Adibidez, Galdakaon dago proiektu bat asmari buruz eta orduan behar ezartzen duten informazioan arabera pauta esaten dute zer hartu dute. Beste proiektu batzutan hori egiten hori da proiektuen arabera da. Era berean, hau web baten bidez egin ditzazken genezake. Ideia da, pazienteak ez baldin badu behar aparatu hau Bluetootharekin eta teknologikoki ez baldin badauka zaintasunik hau bera web baten bidez egiteko almena daukat askoz merkeago da. Baina azkenean behar egiten duten dena berbera da eta gomendio berdina jasuko dituzte.
Eta gero ja, osasun profesional edukiko dutena da web kudeatzaile bat, eta hemen edukiko dute emai bat, nun ikusiko dute pazientearen datu guztiak. Neurtzen den bakoitzean, zer neurtu den, alarma sartu den bai ala ez, gero behin paziente batean sartzen bali mate bere historikoa edukiko dute, hortan dutena eta bai aurreko egunetan, gero ere bere inteligentzia, hau da, zer sortarazi duen alarma, eta guan erbit, zaitezken mugitzen. Hau da, zu pertsona bat proiektua sartzen dezunean gut zagutzen dezu, baina nortikan hilabete batzuta ja informazio pila badakazu paziente hortatik. Aldatu egin dezakezu, adibidez, utzako hasieran bere pultxo normala, 55 inguru egon daiteke eta konturatu zaitezke ez 50 dela. Eta aldatu izan zaitezke alarma nahi sortu. Eta era berean oso garrantzitsua da gure ustez ere gure gailuak ere kapazitatea daka mezuak erakusteko. Ez da pazienteak medikoei mezuak bidaltzeko, baizik alderantziz, medikoak errekurtzeko mezuak bidaltzeko pazienteari. Azkenean autokudeaketa gantzal, gogoratu, joan berdezula, gatza gutxi gota, ibili berdezula horrelako mezuak agertu daitezke. Gero ere prestatua dago, hori beste medikoaz gain, beste care center edo beste call center bat egoten baldin bada, laguntzeko orduz kanpoko beste orduetan, eta hori ere protokoloak idatziak egon daitezke, gorri jakatzen baldin bada, hau egin behar duzute, berdea hartzen baldin bada, azkenean hori bideratzen errazten du talde batek paziente berbera segimendua egiteko informazio guztia leku berberean egotea eta berdin artean ere komunikatuan ezatea. Azkenean gunei duguna horrelako teknologiakin da pazientea bere ohiko ingurunean egotea. Hortarako behar ikusten dugu oso garrantzitsua da gailu bat edukitzea bertan analizia egiteko kapazitatea daukana eta duan zerbait gaizki baldin badago pazienteari abisatzeko kapazitatea daukana. Edozein tokitan erabiltzeko, zerrean gaur egun kronikoek duzan nahi pertsona bat ez dela etxetik mugitzen, orduan usten dugu horretan baldin badikoa ere eraman ahal izango duela eta ere medikoak berdin jarraitzeko ahalmen izango duela. Gero medikoak ere edozein lekutik kontrolatu ahal izateko paziente hauek, azkenean gure fin bukaena da gaixoen autokudeaketa. Usten dugu oso garrantzitsua dela, pazientea ere egunero negutzen baldin bada azkenean beak askoz kontzienteagoa da zer gertatzen zaion bazarekin berduen, eta noiz dagoen hobeto dugu. Esperientzia ezberdinak ditugu, egia esan oso konten daude, bai paziente mailan eta bai profesional mailan. Azkenean guk egia da, hemen gehien bat Euskal Herrian eduki ditugula gure proiektu gehienak, baina nik ere esan duen bezala, ia 600 paziente pasadia gure proiektu, gure teknologia erabiltzen eta ez ditugu arazoak. Azkenean, guk egiten saiatzen geana, da guk urte guzti hauetan lortu dugun ezagutza erabili proiektu berriak egiten dugunean. Proiektu hauek moldatzeko, osasun mailan lanean dauden pertsonen eguneroko lanean. Saiatzen geana da, jabe eman deitzen dena, azkenean todo incluido bat. Nun zuk ematen dugu, gailua, garatua, komunikazioa dena, alokatu egiten dugu eta pazienteak etxean edukitzeko eta profesionalak web kudeatzailea erabiltzeko. Eta saiatzen gara hori laguntzen, ze inteligentzi mota sortu behar da horrelako proiektu bat aurrera nartzeko. Azkenean gure ereduaren balioa da, guk egila dela, balioztatuta dagoela bai osteban-gatikan, lagutzen baino gehiago dara mazkigula. Hemen laurehun jartzen duen gaur egun 600 paziente baino gehiago ditugula. Bestaldetik, pazientea oso konten dago, bere etxean aritu daitekeelako, erraxa erabiltzen duelako, medikoak ere paziente gehiago jarraitu ditzazke, ikusten du benetan zer dauka pazientean, ere erraztasuna ikusten du. Eta azkenean osasun erakundeentzako, lortzen baldin badu pazientea bisita gutxiago egitea azkenean hori badakigu, beraientzako ere asko sobetu da. Eta hori da, gure soluzioa pertsonalizatu daitekeela, gaixotasun anitzentako balio dula, edo zintukitan balio dula. Eta azkenean soluzio dedikatu bat da hori egiteko. Eta uste hori dela gehien balioztatzen duena horrelako teknologia bat erabiltzea. Eta hori da, tazulako duena. Azkar, gure urduritasunari, harin ditzen.
denboratik danak izumitu gabe. Bai, bueno, ikusten dezute, da soluzio teknologiko bat, beste ikuspegi bat, gaixoari nolabait da mediku edo enfermera erizaina eta gaixoaren arteko lotura bat teknologiko bat euki, eta, bueno, hemen sustutakoa da. Azkenik, Islania, eta batez ere behi eskertu behar diot gurekin egotea da, Joukiren, Tustal Healthcare taldeko zuzendaria da. Tustal da enpresa handi bat, inglesa, eta Euskal Herrian bai gauza batzuk, Espainian ere bai, eta aktibitate handia dauka, eta interesatuta dago Euskal Herriko fenomeno honengatik ere, eta nik konbidatu nion, berak tamalez eskertzen diot, euskaraz ez du piperrak itaitzen, eta no entienden euskera, baina beak itzaite ditu, beha da lizentziatua ekonomian, lizentziatua badaki ingenitzako gauza batzuk egin ditu, eta gero baita ere jouk alemana eta frantsesa menteatzen ditu ondo, erdera ere oso ondo, gero galderaren bat badima okazu edo, erderaz ero oso egiten du, baina nik esan nion, erderaz bota beharrean hitzaldia bat bota inglesez, eta ez nik dana ulertzen dutelako. Baina, diagostibako badima daude, zoze ulertuko dut, eta horrela nolabait txapela ere pixkat kentzen da. Beraz, berak esplikatuko digun esperientzia da, pixka Tustal da momentu honetan mundu mailan agian hau teknologia hauetan lehen enpresa edo gehien dabilena eta esperientzi gehiena daukana. Gero badaude beste enpresa batzuk, badabeltzanak, Bosch, Philips, baina ez dauke horren besteko garapen, ez? Da, garapen hau gainea lotuta egonda batez ere osasun sistema publikoekin, eta Inglaterrakoa ere da osasun sistema publiko bat Espainikoa bezala, edo Euskal Herrikoa bezala, ez? Eta Philips eta Alemaniakoak eta beste sistema, ez dira osasun sistema nazionalak, dira beste sistema Bismarckiano, beste sistema bebe. Bueno, nada, es gozatzeko, yo decía que no lo puedo decir en inglés, que te agradecía que tengas tanta paciencia por no haber entendido mi pava. Esaten du que en la siguiente que venga está aprendiendo intensamente euskera, pero bueno, gracias por estar con nosotros, de verdad, porque es un lujo para nosotros. Well, good morning everyone, and many thanks to Mikael for inviting me to not only this conference but such a beautiful city as Donosti, and I'm very much looking forward to the day. Normally, presenters are nervous before they come up to the platform. But I think today, because I'm speaking English, I can see some nervous faces in the audience. So it's your turn to be nervous today. Okay, so I will share with you some experiences of home telehealth monitoring implementation from different European countries. You can see in this first slide, I won't spend a lot of time on it. We all know that the aging population forecast brings many challenges for our health and for our social services system. Chronic diseases are much more prevalent in people who are old, and therefore, as the population ages, this creates new and more complex demands for our health systems. And we will see during the course of the presentation some recommendations as to how to address these changes. We need to develop new strategies and a new approach.
Now, the health systems in Europe, of course, traditionally were built up around providing acute care. So if you break a leg or you have an appendicitis, you go to hospital, they cure you, and they go home. That's our traditional health service model all around Europe. Chronic diseases, of course, represent a very different challenge. People with chronic diseases typically don't spend that much time in hospital. They still live in their own home, and the attention and support that they require has to be delivered to them often in their home environment and not within institutional care. So, from a European level, we recognize that it's important to change from an acute care model to a preventive care model. The interest and the objectives for the patients is to have a higher standard of health, to spend more time within their own home instead of within medical institutions, and for the health system to be able to make better use of limited financial resources. The demand on health services over the next 5, 10 to 20 years will increase exponentially as there are many more chronic diseases, and of course in Europe it will not be possible to continue with the existing health infrastructure in order to address this demand, because we cannot finance also in an exponential way. We must find new solutions, new approaches, new methodology to support people with chronic diseases. So with this concept of moving from acute care to preventive care, there are a number of very important factors. Within our company, we traditionally work in home care, in what we call telecare, or teleasistencia as they say in Spanish. We have about 2.5 million users around the world. So all of our technology, our infrastructure and our support services are in the home. For about the last 6 or 7 years, we've also been working in home telehealth monitoring vital signs, blood pressure, temperature, blood oxygen level, weight, for instance. And when we first started to look at introducing this new concept, it seemed that the major challenge was one of technology. Which hardware should we use? Which devices? How shall the information be transmitted to a software platform? The software platform itself, how should that be structured? How could information be accessed? But in fact, and I think this is perhaps the most important message I'd like to give to your conference today, I think the major challenge is not so much in the technology, but the challenge is around how can we better coordinate health services together with social services. Health services traditionally are focused very much in the hospitals. Social services and the support infrastructure reaches out to the home. What we now need to do is create synergies and combine and ensure that health support can be delivered into the home for chronic disease. This requires input from the actors given here on this slide: patients, healthcare professionals, social care professionals, and family members. In the UK, the National Health Service launched a very large scale pilot about 5 years ago with the objective of demonstrating how, in practice, the technology and the new methodologies could produce synergies to provide a new model for looking after people with chronic diseases in their home. Now, the project arguably produced a lot of information which we now know, which we can now use in order to understand perhaps what not to do when we want to set up a combined health and social care service. And I say that because the original idea was to combine
home telehealth monitoring with social services, and 3 sites were identified around the UK to demonstrate this model in order to address the challenges indicated on this slide. We see that 70% of the demand on health services comes from chronic disease, as well as the statistics we see here for people requiring support. But when we came to look at the outcomes, and this was a program, it lasted, it was originally scheduled to last for 3 years. It ran from 2008 to 2011. It actually ran over into 2012. It was clear that, in fact, it was very difficult to bring together the health institutions together with social services in order to understand what a synergized, a combined model could actually deliver. When I actually went to visit some of the sites who were delivering the service, it was clear that the health professionals continued to work in the same way that they'd always worked with health technology, and social services professionals who were working in the trial continued to work in the social services context. And it was very difficult, and in many cases impossible, to achieve what we call the creation of a multidisciplinary team. So the ideal objective is to create one team who has professionals from the health world and professionals from the social services world, and to focus on the requirements of the elderly person and track back towards what the social services system can deliver and what the health system can deliver. In this trial, the big difficulty was that synergistic, that holistic approach, it wasn't possible to bring it about. And I think a very important lesson for everyone from that is when we launch this concept of more integrated care between health and social services, the most important priority is to create a team environment for professionals from healthcare and from social care, and to get them to exchange information, agree common objectives in order to understand what the elderly person needs in their home, and give them the appropriate care. So in many respects there were some quite challenging aspects of this project. There have been other initiatives in the northeast of England. The Regional Health Authority also launched a home telehealth monitoring project with the objective of recruiting 2,000 patients. But after over a year of the project having been set up, and I must emphasize there's not a restriction here in terms of finance, because a budget was made available. Certain plans were put into place. The question of multidisciplinary teams could have been arranged better. But one of the big factors in this particular project, which restrained progress, was the fact that the objectives of the program had not been effectively communicated to the healthcare professionals, to the doctors, whose responsibility it is to bring patients into the program. So what the limitations which this project experienced was the fact that not sufficient attention had been paid to explaining to the healthcare professionals what the objectives of the program are, how can they be achieved, and what the benefits are, both to the patients as well as to the medical professionals themselves. Interestingly, in all of these trials, the patient surveys all come out with very positive responses and very high remarks, possibly much more so than the health professionals. So that's another interesting aspect to bear in mind. Another major experience has been with Northern Ireland. The Basque Country, in fact, has a memorandum of understanding with Northern Ireland, and there's a good cooperation agreement in place to exchange information. There, the objective is to
a budget has been set up to look after a total of 8,000 patients. Again, the recruitment process has been much more difficult than everyone expected, and in our view the reasons are similar to what we've seen in North Yorkshire, and that is that much more attention needs to be paid in explaining the objectives and the benefits to the medical professionals themselves who will be responsible for delivering the service. In Spain, we set up quite an interesting coordination project between health and social services. In this case, in Andalusia, the Andalusian government has a telecare service with 180,000 users. And in this case, what we did is created an interface which allows the telecare service to communicate voice and data from an emergency call to in the first instance to the emergency ambulance service, and this interface was later extended to a service called Salud Responde, which provides first-line medical advice. In technology terms, that was not really a difficult implementation, but for me the biggest success of this particular project was to create teams where health professionals sat down at the same table with social care professionals, and they agreed protocols and methodologies to provide combined health and social care. And again, I think in the Basque Country, if your objective is to provide a better health system for people with chronic disease, I would encourage you to put a lot of effort into creating multidisciplinary teams, health and social care professionals together, to agree the best way forward. So these, just a little bit more background information about these implementations in Andalusia. They were European funded projects. The first one was called Commonwealth, the second one was called Independent. And whilst many people were satisfied, in particular from the European Commission, they were very pleased with the fact that it's a first step towards integrating health and social care. There's still a lot more that can be done to improve combined service delivery. And the European Commission, many of you may be aware, is launching a new budget financing round for up to the period 2020, and it's called Horizon 2020, where very high levels of financing are being made available to encourage regional European health authorities to move towards more integrated care models. So looking down at some of the key points as I conclude, what are the obstacles? What are the big obstacles in implementing telehealth monitoring as a mainstream service? Well, it's very important to ensure that everyone understands what the benefits are. There are lots of studies and pilots, but when we move to implementation, it's essential to inform everyone who will participate what the objectives and the benefits are. Then, of course, we need support from all of the stakeholders. This means at regional health authority level, having established a clear chronic care strategy. It means having at local level created these multidisciplinary health and social services teams, and effective communication for benefits, for objectives and benefits. Of course, it's a long-term strategy. And it's interesting, actually, when you look around at different European health authorities, sometimes they're limited to a 3, 4, 5 year view based on political cycles, and that contrasts very strongly when we share with the European Commission their view looking at 10, 15, 20 years. And finally, the question of coordinating health and social care is obviously essential. So,
in conclusion, we can't envisage that health budgets will increase exponentially in relation to the demands from chronic care. So we are obliged to find new ways of managing our resources more efficiently to address this demand. Home telehealth care combined with social services infrastructures offers an excellent opportunity, but it's a lot of work, changing processes, changing cultures, changing mentalities to get this new concept to work. I think that we're making very good progress, and certainly in Europe there's a lot of finance, as I said, from the European Commission focusing on this over the next 6 years, and it'll be very interesting to see. The Basque Country is recognized as a reference site from the European Commission. A lot of good ideas, a lot of vision has been demonstrated by the Basque Country, and I think with your hard work and your contribution, a lot of good progress will be made. So, and finally, my last slide is Eskerrik asko. Eskerrik asko horako ikuspegia emateatik, ja bukatzen egian. Teknologia garrantzia dauka. Teknologia gabeko jarduerak ere bai, baina teknologiak garrantzia dauka eta egunerokotasunan sartuta daukau, telefonotan, gauza guztietan. Berak esplikatu duen gauza bat, hemen Euskal Herrian aipatu nahi nuke ez. Badago zerbitzu bat, teleasistentziako zerbitzua Euskal Herrian, seguru zuen batzuen amama edo patxona eta bestien atxa edo ama, eukiko utela etxian horrelako botoi antzeko bat, ez? Nire amak medaila ditziko, medaila jarri. Eta zerbitzu hori berria da nolabait Euskal Herrian, berria da orain daukagun eredu honekin, lehen bazegoen, Bizkaian modelo bat, Gipuzkoan beste bat, Araban bi zeuden, eta orain bateratuta dago eta da Euskal Gobernuak daukan zerbitzu bat. Horrek ematen du zerbitzu hori botoian eran, baina botoiaren zerbitzuak atzeti dauzka zerbitzu batzuk baita ere, deitu egiten diote personari, pixkat altanto daude, eroitzen bada bat ema joten da jasotzea, o familiari hori sartzaio. Zerbitzu hori horretan, Euskal Herria momentu honetan, 31.000 pasatxo persona daude. 31.000 asko dira hor. Hori da, 75 urtetik gorako poblazioaren 6% gutxi gora bera, edo 6,5. Beraz, impacto handiko zerbitzua da, ez? Eta zerbitzu teknologiko bada, baina da, teknologia zerbitzuarekin lotuta. Hau da, honetan ere nire buruari galdetzen diotena da, nolabait bideratu beharko ditugu zerbitzuak lotuta, ez? Hori izan bizkat nire ateraeten konklusioa, eta orain galderak, abertze galdera daukazuen, bai zuen artean, edo batemate galdera bat baldin badauka, aurrera. Bai inglesez, bai erderaz, inglesez zein erderaz, jok erantzun godu. Bai, horrotxe. Desadostasun bat asetzea. Ni ezakit, behar bada igual elorri hondak egiten dutelako, igual elorri bat oso desberdina gara. Baina, lehen mailako mediku bat zaiz, eta mila posten bat pertsona dauzkan nire ardurapean. Eta nire dutzen, ez dut guztena modelo hau behar detenik, esan duzu hori osasun zerbitzua ez dela gai behar hauei aurre egiteko, eta nik ez dut horrela hori ikusten. Igual bereziki nire kupoan, igual badakago telefonizazioa, baina telefonuza, eta esaten didate edo arnaz estua daukaten, edo normalean baina gehiago estu egiten duten, edo gutxiago pizza egiten duten, edo hankartak hasi zaien, edo ematen dizkiate datu asko, eta nik ez daukat jutera baino ez, eta hor konstante zuk esan dituzen konstantoiek hartu,
Eta orduan, normalean, pixka bat gauzak aldatu egiten dira, medikazioaren bidez edo zera, eta normalean ez dute, eta lezatu behar izaten. Eta ez dute, instrumentalen guztien ez dute, ez dut etxean euki beharrik. Nik eramaten diet, nik mobitu behar nahi, zoi bai. Baina nik uste dut, gaur egun horrekin ondo moldatzen da eta. Ez daude irrezo asko. Eta ez dakit honek zera horrelatzen ekarreko luken. Batetik bai, bazio gehiago enbako zan, eta nizidoz aurretuko zingula, moltzea, baina nizidoz pertsonetan, edo personalean ingartitzea, oba ditzazeke, hobeto atenditzeko, instrumentalean ingartitzea. Bueno, alde batetik. Eta adibidez bezala, diabetiko tipo B, daukate aukera, insulina hartzen ez duten, claro. Daukate aukera monitarizatzeko glucemia kapilarra, ezta? Uste dut, demostratuta dagoela eta batzutan gu bere konprobatu egin dugu, ze batzuk oso egozkoak jartzen dira, nahi dutela aparatua eta nahi dutela, horiek ez da bate kontrola hobea, dakitelako minutu bakoitzen ze glucemia daukate. Ez da hotzen kontrola eta nahiera batzutan zoratu egiten dituzte. Ni nola moderatzaia nahi zein maitea, beraiek erantzun beharko izate. Paso palabra ez da. Zuek bai mirendek edo bai baita ere besteak ez ikuspegi hori zuen eskula batzen dut. Nire ustez teknologia ez da denetako. Hori eta jende guztiei horrelako gailuak ematea ere zertarako. Balio zuen duzu bezala, eta pertsona batzuk ez dut bere glucemia egunero begiratzea. Da pertsona batzuen izakarako. Gure intentzioa ez da inoiz izan hau izatea jende guztietarako, eta ez du zertarako balio. Gu bakarrikan kasu konkretu batzuentarako. Kasu batzuk non asko deskonpensatzen dira eta interesatzen zaizu behar egunero neurtzea eta zuk egunero deitu beharrean zu bakarrik deitzea ikusten dezunean zerbait deskonpensatu dela. Eta hortarako nire ustez ez da jarri behar diku guztietan, ezkenean da erderaz matar mosca sacañonazos. Hori ez dugu zertarako behar da bakarrikan kasu konkretu batzuentarako. Kronikotaz hitz egiten da generalian, baina ez dugu generalizatu nahi da kasu konkretutan beharrezkoa bai dena, beste batzutan ez dugu zertarako behar. Zurekin nago, telefono di batekin nahikoa da. Ede behiratu da jarri eta nuen jarri. Beste bat, ematek erantzuna aberaztu nahi du, edo ez? Beste galderaren bat, pandin bako hau. Lourdesek. Orokorra da, eta gero zuek nahi baduzu zenbait ditu. Igual ez da galdera bat, nik gaur entzun dudanetik eta onatorri bainoren apuntua ezen gauza bat zurburuan, izketoran irabietu egin dugaz eta baina azaltzen dudan zure pesein onto. Eskerrik asko da noi aztuko, interesgarriak izan dira zuen zer guztizek. Orden, nik ikusten dudanetik, bai paziente aktibo editzen den horretan, askoz gehiago gero epidemiologia eta ezberra egiten badugu, nik hemen ikusten dut, ni lehen mailako medikoan naz, azteko. Aspalditik nabili horretan. Orduan nik hor guztiak, esan duzun guztietatik nik ikusten dut, badagoela paradigma aldaketa bat eta belaunaldi aldaketa bat. Bizek, bai osasun arloan gabizen langileentzat eta bai paziente pertsonentzat, ez? Haren eta guztiz be, nire guztien dut be, nok definitzen da, eta hori paradigma aldaketako narren eta belaunaldi aldaketa, nok izendatzen dagoen pertsona bat gaixo nobila, ez? Orain arte, esan digun geuk, ez? Sanitarioak, esan dugu nordan gaixoa, norrestan, eta, klaro, oin de repente, guk esan dugunetik, oin pertsona berari, berak hartu behar da erantzun bizun hori, eta horrek benitzuek prozesu bat dagoela, ez? Danekin gabea hori onartuko. Gero, beste batetik, eta Xabierrek esan dagena, gure askotan konturatzen gara, ez? Zentrutara datozen da, izango diek, emon digun, gaixo edo kronikoen eguneko txiki bat. Nun dago zaka bestiek. Baina igual hori bestiek, eurentzako ez dira gaixoak, eta biztira, tranquil, klarean. Horbe, gu goiez, bilauden, batzuetan, paziente aktiboa ditzen dugunean edo
berak hartu daizena erantzukizuna, eta teknologia erabili behar badugu hori guztiek, behar izena nok sortzen dago azken batean. Osasun zerbitzu berak, Osakidetza kasu honetan, health sistema batek, gaixoak eurek, komunitateak, ez hori nik uste dut horrek batera dago zela, erantzun barik naiz eta aldaketa bat eragin nahi dugu, ez dakit ondo aurretzen denen ez dena. Gero, gauza bat dabe, nik uste dut, pertsona guztio gara, gure osasunaren erantzule, baina ez gago zorain rolan pizka bat aldatzen, hori galdera bata, eta orain pertsonai gaixoei esaten dut zegoen, ez orain zuk egon behar beste zuzatu zein da zure presioa, zein da zure gluxemia, eta nun dagoz osasun langileak. Ez da desplazatuko rolak, zereginak, eta gero pizka bat, eta hemen ja pizka bat nahi badozue, prebadozue txarto pentsatuta, ez dira postu batzuk murriztuko beste batzuetzako. Hoxe da nire erreflexio bat, batera, gonestek Zuk esan ez du noi, egia da guk ere eztabada izan genuen, erabaki genuen jasainen adibidez kronikoi telefonoz deitzea, izan genuen eztabaida ze puntu arte hori paternalismoa zan edo ez, izan genuen, baina bestalde, gu hasi ginen bilerak egiten pixat jo esan hildotik, herritako asetzeta sozialakin, eta ikusten zenun behar batzu zerela herri mailan, behar bada sozialetik aparte osasun beharra zerela eta gugan atzina etortzen. Zergatik? Deitzen ginen jakiteko zergatik izan. Azken finen guztetan bezala da, nork erabakitzen do gaixoak ze egin beharra dauken konsulta batean. Medikuak, erizainak edo gaixoak. Nik adari botatzen dut, pentsateko gauza bada. Nire ustez, lortu behar duguna da, gaixoak erabaki hartu bezala. Gaixoak erabaki hartzeko informazioa behar du. Gaixoak erabaki hartzeko nik uste gauza asko behar ditu momentu unten behar bada, gure sistema izan da bezalako izan da ez aukena. Zuk zarezunak arrazia dukezu, zaila da bulta egin batea, zaila da gaixoa egon biztu. Eta pertsonia esatea, guen hartura zutea da. Hola azten bale magea, ez da oso urrutia jungo. Ez dago pauso txikik eman martie. Eta behar esan duen arabera, nik uste hortan bintzat zeresan handi daukena da, eta guain arte alde bat dut zeitun, bi zerbitzu nagusi dien, ikuspuntu pertsonaletik. Bat, sozialki lan egiten duen jende guztioi, bai udaletxe mailan, bai diputazio mailan, eta bestalde baita ere osasun publikoa. Osasun publikoa da, departamentu ondoan beste hartzea bat da, ez da sekula baiaken harremanik izan, eta gu bentzat gure esperientzia pertsonala harreman handi eduki dugu, eta oso dinamizatzaile hona die. Eta egia da, konturatzen zea deitzen dezunen, pazientezko esate dizuela, coño, eske, bueno, la receta ya yo pensaba que no tengo que ir, eta zakit, batzuekin bai, ez dugu ez da jakin nahi, bai, ez dugu jakin nahi, horretzen zea, gu badakiu ez dugu ez jakin nahi, eta tira, gu beste inzelanik hau dugu. Postun arabera? Ez dakit, hori giztik zuz erantzunik, baina nik ustet, primari, bueno, lehen mailako harretan bintzat postu gutxi galduko dira, batez ere guain, gaixotasun anizdun pazientea datozelako gugana. Eta horrek bintzat, mediku mailan bintzakit, nik uste ez, baina erizain mailan bintzat, aldaketa handia eman behar digu, eta nik uste ez dut uste postu galduko dut, ez dut uste. Boni ez dut ez nindu boterik postuk eta kentzeko gustatzeko, baina ez dut uste. Zer gantzun duten no ez, baina Bai, ni neurri baten zugaz bat nator eta bai, hausnarketa hori egin daiteke ezta, eta sakoneko kontuak gaineratu dituzu, eta ja hor handietan sartzea da. Nik uste, bai, nolabaiteko paradigma, holan deitzearen aldaketa baten aurrean egon gaitezkela. Argi dago hori egun batetik besterago kontua ez dela izango, eta ikusi beharko dugu ere norabidean ikuste nahiko argi egon daitekeela, ezta? Eta ez bakarrik osasun mailan, gizarte mailan ere
horrelago kontuetaz ere hausnarketa egin dezakegu, ezta. Nik uste hemen aipaturiko adibideak eta norabide horretan doazen ekimenak dira, eta bestelakoak ere egongo dira, ezta? Eta ikusiko dugu, zenolako abiadorarekin mugituko garen norabide horretan. Nik, eta neudeari dagokidanez, nik argitzen nahi izan dut, paziente biziaren ekimen hau ez datorrela osasun profesionalaren lana ordezkatzera. Ezik eta osasun profesional horren lana osatu eta erraztera. Hortaz, nik alderdi iturrik ez nuke izango ez da inola ere. Eta gero bestetik, hezkuntza eta zelan biltzarra osasun hezkuntzari ari buruz ari garenez, paziente biziaren ekimena osasun hezkuntzaren mundu horren barnean dagoen ekimen bat dela, bere ezaugarri propioak dituena eta bere alde onak ere baituena, baina ikusi eta programan arratsaldean horren inguruko beste ekimen bat aurkeztuko dela, ez da, diabetesaren komplikazioak prebentzeko formakuntza eta egia hori ere hezkuntza ere bada, diabetikoei zuzendua, eta nik uste dut, ekimen osagarriak direla, hauek guztiak, norabide berean doazenak, eta ikusiko duguna, apurka zelako aldaketa dugun, bai gaixoen gai, bai gizartearengan eta baita ere osasun profesionalengan, ez da. Orduan, galdari dago, geuri esplikatu diot zein zan kezka, gurdezek botadun kezka bota esunaren arteko bat, eta orduan behar nahi du komentatu, esan diot, ardura bat dagoela ia gauza guzti hauek osasun sanitarioen lanpostuak murriztuko dituzten edo gutxituko dituzten. Bueno, lanpostuak eta rolak, bai, hori da, el rol, no? El rol también, no solo el puesto, sino... Postua bai. Orduan, bai, berak botatzeak eta gero, galderan baduen bai, eta bestela, orduan sartzeak eta hala. Yeah, so it's obviously it's a very good question and it's a very important question for medical professionals. And it comes back again, I think, to the point I was trying to make in the presentation, that it's essential to clearly demonstrate what the objectives and the benefits are of changing the model. What we've seen so far in practice is that there's no threat to, certainly to the number of people working in the health systems by moving to a new model. The objective is much more to use existing resources to look after many more people who are coming into the system, instead of having a flat number of people, being more efficient and reducing resources. So the objective is the first one, which is to change the system to be able to look after many more people and not the other way around. And I have to say that I think there's so much work required to move to a new system that, if anything, the demands on the professionals and the resources in the system will be greater than they are now, as opposed to being reduced. So my personal view is that from what we've seen around the projects in Europe so far, we haven't seen any evidence of threat to the number of positions. A separate question, of course, is, as Miguel pointed out, what is the role of people? Yes, I think new roles will have to be created. We will have to move away from the traditional health professional, social services professional, and we have to think of a new figure, a new role. There will be multidisciplinary teams, and in that sense, the education and training system may need to be adapted to provide a more rounded, a more complete service for looking after elderly people with chronic diseases. Thank you very much. Galdera bat? Aior jauna, jasoko orduan zea. Eskerrik asko da. Esan diek papel bat entratu behar dara, ze papel da hori?
Akreditazioa entregatu inberdezuela. Eta maskatzea gura. Eta maskaren izan da gura. Ezeiza hotelean, Ezeizan. Claro, eta zikita guna baina. Ezeiza hotelean. Ezeiza hotelean da maskaia. Hori urruti da. Esamen aluan, ja. Oinez, tranquil, bai.